Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Badakizue santu guztien eguna gainean dugu eta horren ondorioz oraingoan lehenbiziko atalean dantxarineara joanen gara eta bertan Landiflorren Fermin Maritorenak azalduko digu pixka bat ze eskaintza duten beraiek. Ondotik bigarren atalean Josu Saroen Nafar Gobernuko albaiteroarekin egonen gara eta azkenik saioari amaiera emateko Mikel Sobrinok kontatuko digu pixka bat nola dagoen erdizko afera eta zer duten eskuartean Erdiz Bizirik plataformakoak. Esan bezala badakizue, istantin gainean dugu azaroaren bata, santu guztien eguna eta badakizue, egun horretarako lore asko mugitzen dire eta gaurkoan dantxarineara etorri gara, Landiflorren gaude eta gurekin Fermin Maritorena dugu, bertako langile ere, eta laxe da Fermin ez, ja astean bete-betean sartu gara, zuek ere ja doktoretsu duzuen Landiflor den da eta sumatzen da ez, azkenean sasoi hau oso indartsua da eta sumatzen duzu. Epa, bai, sumatzen da, movimentua ja hasi da eta, bueno, baina frantzok ibiltzen dire nahiko abudo, hemen baino lehentxego eta, bueno, bai, ja gara juntako lorea ari da poliki saltzen bai. Bai, beti ere badakigu, koloreak asko erakartzen dutela, eta ez dakit azkenen zuen kasuan zer da pixka bat eskaintzen duzuena edo esperientzia zer ikusten duzue gehien saltzen dena? Bueno, krisantemoa da gara juntakoa gehiena saltzen dena, hilerritera eramateko, baina bueno, gero badire hemen antzinen ditugun motok ere agitzongi saltzen dire, bueno, ez dakit euskaraz nola deitu, baina zentroak eta egiteko kolore desberdinekin, nastekatuak eta, bueno, ziklamenak eta, bueno, ongi saltzen dire horiek ere, bai. Bai, azkenean krisantemo bera erosoa da ez, lore tamaina handiko hartzen baduzu lore ederra da eta buru handirekin gabe eta koloretsua errezena hori da. Lore arraxa erraten dute denak eta, bueno, buru hutsurik gabe hori da. Baina, bueno, gero zentruak eta agitzongi saltzen dire, bai guk geunek hemen eginak batzuek, eta gero bestiak, bueno, eurek ekarri potua eta hemen iken ditugu beurek lorik hartu eta gehigarri bat kobratzen da lurrangatik eta, bueno, horire egiten dugu, eta, bueno, gero bakotxak nahi duen bazala pixko bat, balderikan, dentikan, bai, kolorea jendieri gustatzen zaio, eta, bueno, bai, hola. Bai, zentroak egia esan, politia geratzen dire, ez da zaila zentro bat ez daren norberak ere antolatzea, lore batzuk erosita, eta bai jokatzen alduzu, ja osto berdearekin, jokatzen alduzu kolore desberdinekin, mota desberdinekin, eta bistosago geratzen da egia esan, ez? Bai, hori da, azken finean, pixkot kolore desberdinak, hor lau kolore bost ditutzu krisantemoietan, dena berdinak, eta, bueno, hemen baduzu aukera polita, eta, bueno, bai, eta gero pixkot buru hori emazkero, zen nahi duzun egin gauz politak iten aldire, bai. Bai, behin azaroak baterako, kanposantua dotore jarri ondotik, ze iraupen izate dute lore horiek, landare horiek? Bueno, horiek krisantemo berak urilek eta honiz jotzen badu nahiko abudo deseiten dire, bai, lorea hori, bai, busteltzantzara egiten dat hori, eta, bueno, gero bertzio, hemen batutzu kalantxoek, ziklamenak, beste motok, bai, txilarra, agontzen dute gehiago, pixkot kuidatuz gero, igual urte batetik bestera ere, bai. Bai, askotan krisantemo bera oso lotua dago edo oso irudikatzen dugu, santu guztien egunakin, baina gainontzeko lore odanak, landareok, neguko landaria dira azkenean, ez? Hori da, azken finean leguko landaria dire, eta bai jardinetan ere paratzen dire, eta, bueno, haunitzek erabiltzen hori hilerritan ere paratzeko. Zerbait desberdina hori da. Bai, orain udazkena bereziki urrirua peltz xamarra egin du, eta hori izan da, sasoi bat txen ere lorontzietan da, balkoietan da kritikoa, ez? Egoen dikar hortxe daude, uda partetik heldu irenak hor kontzen, gaizki ez daude,
Baina momentua ja baita ere neguari ongi etorria emateko eta apaintzeko ere ez, balkoi edo lorontzi txingurukoak ez? Hori da, bai hori indun nahiko urriro arte, guain arte indun nahiko denbora ona, eta pixko kuidatu txuztenak lori, guainik loretan eta dagozi bai geranio, bai hori, eta ja aldatzeko garai ere hotzak hasten duen bizina budo, ja bihartzuteke izan aldatuak, pixkat indartzeko landaria, baina azken momentu nebiltzen da jendia normalki, eta, Jendea egiten duela da eguraldia etortzen denekan orduan oroitu ez altzin du pixoat. Hori da, lore politioiek lehenguak ere batzuk politia dagozinak ez kendu guainikan, eta garrikan garrantzitsua da loria ja pixkat indartu izatia hotzak sartu orduko, pixkoat ja bere lekuan paratua eta indartua zaina botatzen hasia izatia. Baina, Neguko landare hautan ere, urtetik urtera badakizu zuek ere ze saltzen den, eta jendea nahiko, kuadrikulatu ezakit esan, baina sota kabaiorei betikoa landatzen du, ez? Ohituradunak landatzeko landare mota bat, landare mota horrekin jarraitzen du, eta jendeak innovazio gutxi egiten du, ez? Proba gutxi, eta alde batetik ongi da, ez? Zergatik badakite igual ze lore mota beraien orientazioari edo lekuari egokitzen dire ongi, eta hor ere zerikusi handia du, ez? Kambio txikiak, baina beti izanzkero beste landare batzuk ere beti eramaten txuzte, hori, esperientzi bat bazala, ez dakit ja ongiloak iden datorren urteko edo, eta, gero iparraldeko jendia beti gubino ohitura gehiago du loriekin, eta pixko bat, hori, aldatzen dute ere, baina, normalki beti betxu gara txuzte, bai. Eta neguarekin sartzearekin batera, hasten da pixka bat ja baita ere beste frutarbola direla edo setuak direla orduan daten hori, ez? Bai, hemendik antzin, ja santo guzien eguna pasatuzkero ja ekartzen da frutondoak eta, setuk egiteko horik eta beste landare mota bat, limonero eta otikan ere ongi saltzen da neguan eta, horietikan hemendikan hilaute batera hola ekartzen dire horiek. Eta ja jendia hasten da goiz. Horiek pototan heldu dire, beren zainekin eta dena, baina ni beti erraten dut, obedela beranduxego horiek martxo lehen aldera eta pixkat muitzian landari orduan da hobekin sartzia, baina jendia priske ibiltzen da eta hola da, ekarri bar da, saltzeko dire eta azken finez saldutzia da, asuntua dena hemen. Eta frutarbola edo bereziki olako setu edo arbol ornamentala direnak jardinetakoak, sumatzen da ere eritasunak atakatzen dula, ez egit. Eritasun desberdin dire, hasten dire ostoa ximeltzen, ostoak erortzen, batzuk idortzen dire, ez da errez ez, azkenean gaur egunean mantentzea osasuntxu arbol bat, ez? Alditik aldiro gauz hori ari da gehiago ikusten, eta azken finean, ez dakit, nik erramarta, lurra arron gastatu egiten dugu, sobera gastatu egiten dugu lurra. Eta lurrari kentzen txigu bere propiedadiak eta gero nahi dugu beste soriongarri eta hoiekin propiedadi horiek ekibalatu. Eta hori ez da egun daño izatena, lurra baitu bere propiedadiak egun daño ez direnak hori ginen, eta gero erratzen dutena berotasuna eta hori, nik uste hori dena, ari gara geune dena, ez dakit nola erran baino nardatzen, eta landariari nabaitzen zaio pila bat. Eta gero eritasun honiz bat dira, adibidez, unako pino klaseotak, eta ari dire, are zaio atope atakatzen, fiktoktora do, oin dela urte batzuk hasi zen, eta alditik aldira gehiago atakatzen zaio. Eta erremedilu saltzen dire, ematen dire, baina horiek dire gaur jan, bihar goze erraten dena. Ez dute gauza hondirik egiten, baina pinu adibidez tuia dori hasten delikan izorratzen, igual zuzeman, momentuan indartuko duzu pixkat, indartu edo itxuratu gehien bat. Eta gero hori ja aldatzeko izain da, landari hori. Hori da, azkenean eta nekez ez pinu bat eritasunakin oseto bat idortu zaiona nekez landatuko pinua berriz ere ez. Azkenean badakiz pinukin berezikiz gaitza aldu den. Eta badire beste seto mota batzuk ez, badakiguna ja esperientzi zuek ere, haunitzez fuerteagoa direla, bai klima aldaketari, bai dorteari eta baita ere iritasunari ez. Ez egite adibidez betiko lauroceratsus, hori badakigu gogorra dela adibidez, ez? Bai, hori gogorra da, eta gero fotinia agitzon gehioaten da, koloretsua da, eta izugarri itxitura politak nire gustoko, eta gero nastekatzen zuzta hauniz, badie bertze gauzak, leagnusare deitzen dena, horretu bi ostoberak bi kolore errateko modun, bai berdea eta gero gris antzakoa, hori haiziak jotzien eta izugarri itxuratsua da,
Eta, bueno, gero badire bertze gauza, pues, ez dakit, bai, emonimusa eta horira alditik aldira gehiago opatzen da. Eta, bueno, badire beste landare berriak ere, pues, bai, alditik aldira pinua gutxigo, normal den bazala, eta beste landareak gehiago. Bai, eta gauza horietan ere, garrantzitsua da, zue bezala ez Landiflorera hurbildu eta profesional batzueri galdetu, zer gomendatzen duzuen zuek, eta azkenean landatu behin iten da landaketa, eta gero urteak eron bardu horrek, eta nahi baldin modu koloretsu, polita eta osasuntxo gote gure setua, asmatu behar da zer landatu. Bueno, bai, gehien bat bihartzu ikusi ze nola den jokatua lekua, eta gero hortik garrantzitsuna da lurra behar duzu ikusi ze lur duzu. Edo baduzu ondartsua, edo lur beltza, edo, bueno, ikusi hartzu ze lurtzun, eta horrekin gutxi beti erraten aldizu, bueno, nik patako nuke edo hau, edo ura, edo hori, pues, claro, gero gustuak ere desberdinetuko denak, eta holtzen, erraxa da. Bakarrikan behar duzu gehiema lurrare jakin ze lur duzu. Bai. Ongi, Fermin, hemen gaude kanpoko landarekin, santu guztien inguruan bereziki solastu gara ere, eta pasatuko gara orain barrenago, hor goxotasunan ikusten du beste landare mota batzuk badirela, eta ikusiko du ea zer duzuen. Baitz ongi. Bueno, Fermin, hemen gaude beste espazio batean, Landiflorren, eta bada jendeak esaten duen eskurik ez duela, horretako. Beti edo idortzen zaizkio, edo itxoak dire, eta azkenean, bueno, horretarako egoera horreri aurre egiteko, hemen ditugun antzikaldean ditugunok adibidez ez, kaso gutxi egin da beti irauten dute ez? Bai, loreok arron erraxa dire eramateko, zertaz ez dute gasto hondirik, ura arron gutxi behar dute, gero jokapena, pues, behar dute argitasuna sartzia. Jende haunitzek argitasuna ez dio ematen, gero sobera ura ematen dio, eta gehien bat, nik erran barta, gero sobera bero, barrenko landaria sobera bero, neguan eta, osea, berotzen da, claro, eremu ere berotzen da, eta horreri ez dio bat ere honik iten landariak, ez du agontzen berotasun hori, bai. Ok, azkenean ez, kaktus berezia dire ez, garai batean kaktus bat ezautzen genuen, kaktusa ditzen genuela, baina horre honean merkatuan izugarrizko barietate pila dire ez? Barietatea uniz bada eta kaktusok arron modan dire, eta bueno, barietate pila bat, eta ez dakit, gainera dire, errandutena iztian, agitz erraxak manteintzeko, ez dute beste munduko gauzikan, lurrare bada berezia, hok behar dute arron ondartsua lurra, filtradaila ura, ematen bauzure, eta gero garrantzitsua da urare betien paratzia, bali mauzo platera txiki bat edo deitzen dena, beti berak hartzala behar duen ura, eta ez sobera ere. Hobeda maixego eman, baina ez sobera. Eta kaktus edo hauetatik aparte, barrengo landareak, ez? Orkideak adibidez atzekaldean ikusten diren haiek ere, orkidea aski polita da, baina gustatzen da ez, orkidea bateri leku aproposa arrautzea eta behar bada igual urak egiten du kaltetu gehien. Bai, eta gero orkideari aldatzen diotelikan potua, gehienak paratzen dute poto ilun bat. Horrek badu zaina, eta zaina hortikan hartu behar du indarra. Eta beti paratu behar da kristala edo plastiko argila pasatzen den hori poto bat. Hori da truka handia, honitzak patzente gehienak ilun bat, eta kolore ez da pasatzen hor barrenera hori, eta hor bai ondatzen dira. Eta gero berotasunare bai, ez du maite sobera bero gaiun hurbilian eta hori ez du. Argila behar du desente, ez sobera ere, eta, bueno, nik erramarta da landare bat arron erraxa manteintzeko. Baina, erraten duna jende gehienak ondatu zaiola barrengo landaria da orkidea. Ez dakit zengatik, baina, bueno, nik uste zaina horrek, hori haunitzek ez dakite, eta zaina horrek behar du argitasuna. Eta da, potu hori. Gero izaten direz beste barrengo landare petiko berdeak, usto berdea botatzen dutenak, lorerik ez dutenak izaten behar bada, eta horiek ere, arrautu ezkero lekua, aixa dire mantentzeko. Azken finean hori da, lekua behar dute, bere lekua, eta gero denak behar dute argitasuna. Argitasuna
fotosintesis dut deitzen dena, azken finean da argitasuna bilatzia landare batena. Eta behar dute, haunitzek sartzen dute zoko batin landare bat, arron argi gutikin eta argi artifizialekin, baina hori baino gehiago da, behar dula argi naturala. Bai, kristal baten barrenian berdin du, baina naturala behar du. Aski da adibide bezala, landiflorerek tortzera eta ikuste hemen, ze argi naturala dagoen eta zongi dauden landareak, gaur etxera joaten garelikan, zelekutan jartzen dugun. Hori da. Gero temperatura ere bai, hemen adibidez oain nahiko bero bazala egiten du, baina, behar dute kaktusta olako landare klasik behar du temperatura eta alba baldin bada beti berdina, berdintxua. Ongi, Fermin, jarraituko dugu erreportaiarekin eta, azken beste espazio, beste gune batera joan gara, kanpoko beste gune bat, eta ikusten dugu zer duzu bertan. Holaxe, hemen txere loret artean gaude, eta garrantzitsua da, Fermin, pixka bat jendeak jakin dezan, landare asko, lore asko, ez direla denboraldikoa bakarrik, baizik eta urteak irauten aldutela, ez? Eta hori gauza garrantzitsua da, ez? Adibidez, zure ondoan diren azaleak bezala, ez? Bai, hori da, okere dire lore, hau saltzen da hauniz da izugarri polita, lore haunitz ematen dute, tok batxuze bi epoka bazala lore emateko, uain, negu aldera, eta gero udaberri ondarrian, uda aldera ere ematen dute. Gero egoten dire pixkat lore gutikin, edo lorerik gabe, eta, agontzen dute hauniz. Gero, oken truko ere da, aldiro potuak aldatu hartzitzula, baina, adibidez, tamaina honeri ezin duzu ja direktoki, hiru aldiz poto handigua patu. Hori, ez du landareak agitzon hartzen. Behar duzu, tamainak bi urtetik joan aldatzen, eta loria beti doaila bertan sustraia botatzen, gozainak botatzen, eta horrekin konsegitzen duzu beti loretasuna hobia ematia. Eta, gero lur on batzuek, lur on xamar batzuek, eta gero xori ongarria eta ura ere ez du, unek ere alba baldin bada ura hartu behar du behitik. Baina, gero lurrin paratu baldin baduzu, hartzen du duen lurra. Osea, ura erran nahi. Gero ere izaten direz, larrosa txikiak, hemen ikusten ditut, nire atzekalde hontan ez, gisa hontakoak, baski tamaina polita direna, txikiak, bistosoak eta oso loretsuak, kolore ezberdinetan. Arron loretsuak dire eta, hau urte guzien izaten da, udan ez ezik, eta, saltzen da ongi, edozin konposizioa egiteko eta balidu, eta, itxian bertan ere otikan bizpairu poto handi xamar batin paratu, igual hiru kolore desberdin, batutzu arroxeak, baitutzu gorriek, horiek, xuria, gero baitutzu naranjantzakoak, eta, iten alduzu konposizioa polit bat, eta eta, azkenen gero bolada bat igual negu partean, eguraldiagatik eta lorerik ez du botako. Hori da. Gero berriz udaberri partera loratuko da. Gero baldin badu haunditzeko manera eta jateko manera berriz ere loratzen da. Eta, ikusten dugu ez, gero ere badire krisantemo handiagoak hemen ere, eta azkenean gauza bera, kanpoko landareak, tamaina handigoetan edo kolore desberdinetan, eta jendeak ez du esanen ez, landiflorren aukerarik ez dela behintzat, ez? Aukera baduzue zabala, koloretsua, eta denen gustora, ez? Egun daño ez da denan gustora ezaten, zertaz baduzu aukera erran nahi duzuna, baina azken finean baten bat horko da, erraren du deus ez dela, baina onartu behar da dena desberdina garela, eta, hola da, Zuek behintzat, zuen profesionaltasuna, zuen borontea jartzen duzu ere aukeraketa egiteko orduan, gauzak txukun jartzeko orduan, eta behin landareak loreak izan da, gero behar direna da, pixka bat, zainketa tresnak, ez? Pasatuko ora barrura, eta ikusiko dugu pixka bat orokorki, azkenean etxerako edo jardin baterako, gauza asko behar dire, eta gauz guzti horiek errezten dute, badana txukun eta polite mantentzeko. Hori da. Bukatuko dugu, bazen Fermin. Holaxe, ez azkenean esaten ari garena, ez? Behin landareak edo loreak izan da, gauza asko behar dira ongi mantentzeko, ez? Zure atzekaldean ikusten dugu, ez? Emakume pare bat, adibidez, ongarria bera erosten, ez? Hor baduzuzuk ere eskaintza zabala, ez?
Bai, bueno, ongarria batutzu bai likidua, batutzu ekologikoa, batutzu bai mundo bada egia erran, eta bueno, bada mota desberdinak, bada aukera mordoska, eta bueno, beti eskastatzen da baten bat, baina bai, garrantzitsua da landare bat ongi kontzeko, pues hori, lehenbiziko izatea erremintak landari hori paratzeko, eta gero behar duzu mantentu, pues, abonuakin eta lurrakin eta historiakin, bai. Bai, haziak ere ikusten dugu, ez? Ez dakiz ze punturaino jendea saiatzen den hazitik pixko bat loreak ateratzen, o botzabaltza dituzte jardinean, eta nahiko aixetatzen dire edo? Bueno, bai, azitikan ez da problema ondeia, horrek ere bere hori du lurra behar dule izugarri ona, eta gero nik uste jendiak azilare sobera sakon sartzen du. Bai. Eta azilak behar du lurran kontaktuan, baina gero behar du ere iguzki hartu. Eta hor, normalki azile etortzen da beriala. Eta, bueno, gero loriak eta gero gehiena saltzen dira baratzeko azila. Bai. Baratzeko hori gauzan azila saltzen da pila bat hori. Bai. Gero baduzu ez, baina beste gainontzeko gauza denetari, bai baratzeko edo jardinetako tresneria, bai lorontziak, eta gaur egunean merkatu zabala bada, eta gauza asko ateratzen dituzte, berriak, erosoak, eta lagungarri direnak, ez? Bai, dena gauz berria gehien bat ongi estudiatu izaten da eta beti izaten da hoberako. Bai. Eta bueno, hori onartu behar da, eguntik egunera gauz berriak ateitzen ari dira, eta bueno, behar duzu amoldatu eta ikasi saltzeko nola saldu behar den, eta bueno, bai, gauz berriak sartzen dira, eta bueno, gauza erraxa da azkenian. Bai. Ba, osongi Fermin, bizitatxo egin dugu Landiflorera, zuri eskerrak eman azalpen guzti hauek emateagatik, eta bukatzeko behar bada gogoratuko dugu, ez, Landifloren ze ordutegian zaudeten? Bai, momentuan ez, hau guain ordutegia dugu, goizko bedezterditik 12 tertara, gero bazkaltzeko ordua dugu, eta ordu batertik 6 tertara. Hori da, bai, hori da ordutegia eta egunero idekia. Egunero. Bai, aste bukaera ere bai, eta bueno, nahi dunak etorri, hemen zanen gara. Bai, guain santu guztien egunari begira, erosketak, loreak erosi behar dituzuenak, badakizuen nunden Landiflor, eta gero ere, urte osoan zehar, azkenean sasoikoa izaten dute, eta sasoitik kanpo dena urte osoko gauzak ere, nola ez, bertan harrapatu edo aurkitu ezakizue. Eskerrik asko, Fermin, da, bueno, segi lanean atope, eta ongi izan, eskerrik asko. Zueri eta nahi duzun arte, ni esker. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Josu Sarobe albaiteruarekin gaude oraingoan, badakizue bera Nafar gobernuko albaiterua dugula. Normalean, bere egoitza Elizondoko bulegoan dago eta asko ere kanpoan ibiltzen da. Eta horren inguruan Josu ere baditugu berriak, ez? Elizondoko zuen bulegoaren inguruan, ez? Bai, momentuz obretan nahitu behar gara bulegoan, nahi dute pixka eta adaptatu ziliarroa hasta gauzko hietara. Eta bizpairu aste minimo itxita egonen dela. Orduan, torri nahi duna gure gana, oain arte zita prebieken ibiltzen gara, ino joan barko da Doneste bera, Joan Senea etxera. Hori dago Doneste bera alietu baino lehen, ezkerretara, ino herrira alietu baino lehen, karretera zarrin bai. Bai, hori da, orduan, zuek berez bulegoan iten diren papeleo guztidanak, Doneste beninen dira, Joan Senean? Hoixen bai, egun hauetan, aste hauetan Doneste beninen dire, bai, gauza bera Doneste. Bai, Doneste bere egun gehiago irekiko dituzte edo ez egun beretan? Egunero irekiko da, bai, Elizondoko horarioarekin, bai. Bai, Elizondoko horarioarekin. Bale, eta, bueno, ja pasatuta aste pare bat edo hiru, baina normalizatuko dana, ja obra bukatuak izanen dire, eta, bueno, zu bueltatuko zarete berriz ere. Bai, ez da problema, ipasten da behala, bai. Bai, bueno, badakigu Josu, azkenean, diru laguntza asko burun arabera kobratzen direla ere, eta hor izaten da betiko ardien zensoi, ez? Zenso ofiziala, horren berri ere baduzu zer aipatzeko, ez? Bai, jendea batzutan nahazten da pixkot ardiaren laguntzekin, eta ardiaren laguntza da, kusten dire ze ardi diren reproduktora ditzen zaiona urtarrilaren lehenean, eta hori dire kobratzen dutena, gutxi gora gaur eguna 11 euro edo ardi bakotxeko. Eta hori kobratzeko exigitzen da, ardi horietatik 160 ateratzea bildotxetan. Bildotxak atatzen kontatzen dire, ekainatik ondoko maiatza arte. Orduan, 2022ko kontatuko ziren, 2021ko ekainaren lehenetik, maiatzako 22ko maiatzaren arte. Hola kontatzen da, eta gainak kontatzen dira bakarrikan egun hortan diren ardiek.
gero ez da behietan bezala periodo de retención txiki bar direla hilabete batzuk ardik edo ez, kontatzen egun hortan. Orduan, aurten aldaketa handiena da, aintzineko urtetan izaten zen urtearen lehenean bidaltzen zen karta bat, eta naiz eta ordenaren agertu gauz bet, izaten zen nekazari bera erraten zitunak zenbat ardi konsideratzen zituen etxean zitula. Orduan, hemendik aintzin ez da karta hori izanen, deklarazion de censo ditzen duguna ez da izanen, eta izan dire ordenadoren agertzen diren ardiek, horiek onak bezala emanen direnak. Bai. Kontatuko direnak. Bai. Orduan, ze komeni da, pixka bat, konprobatzea da, edo ziurtatzea ordenadorean zenbat dire eta egitan zenbat dituzten edo biak bat egitea, ez? Bai, batez ere, bada jendea pixket relajao ibiltzen dira gauz horietan eta ez du bajarik ematen, utzi, eta karo, orduan jontatuko da, hauniz ardi agertzen direla base de datos ordenadorean. Eta karo, eta gero, ateraorko itxu bildotxak datu horren araberean, ez etxeko datuen araberean. Orduan, importantena da, eguneraztea datu horiek etxeko animaliak base de datosekin. Orduan, komeni da orain, negu aldera biltzekin hazien da, hori aldia paratzea. Bai, orduan badute hartzaiek beste etxeko lan bat, eta paken diru laguntza, paken erreforma beti hor dago, ez dakigu gauzak nola joanen diren, zaldaketak inen diren, eta ez dakit momentuan zuek ere berriri baduzuen edo ez, o... Bueno, badakigu hor susmoak hor agertzen den, interneten agertzen den susmo bera, batzu derecho zietiko direla, lurrena, bai ez edo lo que sea, hor da, koska hundiena eta gero zein zen den nekazari kobratuko dituen. Gutxi gora badakigu, baina orain abenduaren ondarrean edo abenduen erabakiko da, esakto, orduan abenduaren ondarre jakinen dugu gutxi gora bera zertan gelditzen den afera, eta orduan horren araberean ja muituko gara. Hori da, beti ere gai garrantzitsua, eta zuk diozun bezala ez urte bukaerako berriak baldin badire, argaituko dituzu edo azalduko dituzue, eta hola ere nekazari eta beltzainak, pixka bat lasaiago edo behintzat jakinen dute nondik nora joanen den paken erreforma hori. Josu zuri ere eskerrak eman, eta beste bat arte egu segi. Bai, berdin, zuei baitere. Elizondon gaude, gurekin Mikel Sobrino dugu, badakizue bera, Erdeiz Bizirik plataformako kidea dugula, eta Mikel, ezagit hilabeteak pasatzen dire, nozbait ere zurekin ere solastu gara gaiaren inguruan, eta ezagit momentuan ze balorazio egiten aldugu egoeraren inguruan. Oiniken ez da proiektua aurkeztu, Nafar Gobernuan ez dute sartu proiektua, orden berez aurkeztu dute, eta etorri ziren Batzar Nagusiko kideen aitzinean erakustera eta hola, baina dakigunez momentuen ez dago Oiniken sartu, zein egunez sartzen alko dute, eta hortaz gu gure lanetan ari gara, eta berri bezala erran daiteke Batzar Nagusiak onartu duela udaletxeai eskatzea herri galdeketa martxan jartzeko, tramitazio guztia martxan jartzea. Galdetegiak egiteko araudiak erten du udaletxeak izan bat direla hori eskatzen dutenak, orduan Batzar Nagusiak ez du hortako ahalmenik, orduan Batzar Nagusiak hartu du erabakia udaletxeai eskatzea herri galdeketa martxan partzea. Horren guretako gauz positiboa da, nahiz eta jakin, enpresak ez duela kasu gehiegirik eginen. Baina, nik uste Baztandarrek eskubide osoa dugula holako gai potolo baten inguruan gure iritzia emateko, eta ongi iruditzen zaigu Batzar Nagusia izatea hori gulkatzen duena, ez? Hori da, garrantzitsua ez, azkenean herriak zer dioen gaiaren inguruan, garrantzitsua da gutxienez jakin dezaten, ez? Bai, guk uste du holako astokeri baten aitzinean herriak hitz egin behar duela, ez? Eta nahiko genuke herriak horren kontra egitea, baina horren alde dagonak ere izanen du aukera adierazteko, eta hola ikusiko dugu benetan jendeak ze pentsatzen duen, ez? Gure aldetik, ari gara poliki paperak prestatzen, proiektua aurkezten dutenerako, ikusten bai dugu benetan astokeri bat dela proiektu hau eta gure teknikoekin eta hola, ari gara alegazioak prestatzen, badakigulakoz nolatsu izanen den proiektua eta hortaz ez dugu denbora galdu nahi. Eta gero, herri mailan jendeari gogarazi badatorrela, hor dagoela eta kontzientzia izan behar dugula eta naizten nahiko lasai gauden aurkeztu arte,
hor segitzen dugu elkartzen eta materiala saltzen. Eta hori pentsatuko dut, aste honetan feriak baititugu, postua jarriko dugula Jaime Urrutiak Karrikan, hor Arizkunenea parean, eta gure kamisetak eta banderolak eta salgai egongo direla, eta nahi duen guztiak bisita bat egin, eta poliki, hitzinet. Bueno, bilera informatiboak ere egin zenituzten, ez? Azkenean herri desberdinetan, hor hasi zineten pixka bat mugitzen, ez? Pixko jendea kontzientziatzen da azaltzen zertzen eskuera artean dagoena, ez? Bai, printzipioz egin duten bilerak jakin gabe ziur nola zen proiektua, pentsatuz aurrekotik etzela sobera aldatuko, eta egia erran hala da, eta aldertatik gauzak ez dire gehiegi aldatu. Afera da, orai aurkeztekin behiratuko dugula, baina gauza berdintxu dago eta nahiko argi dugu zer den, ez? Orduen, tokatzen denean, ja martxan dagonean, epe bat baitago alegazioak sartzeko eta orduan berriz ere pasatuko gara herrietaik edo kuarteletaik eta jendean laguntza eta jendean informazioa ziurtatuko dugu. Bai. Bueno, afera alde batetik hor daude ez, nekazari eta abeltzainak, erdizen hazien da erabiltzen dutenak, baina bestetik herria dago ez, herriko jendea, bazkenean mendia edo lur saio edanak edo zeinek baliatzen alditu edo natura edo paisaiak denonak dire ere, eta bueno, hori pixka bat danari eragiten dio gaiak, ez? Bai, argi dago nekazaria direla gaur egun hori aprobetxatzen dutenak, eta horien kaltetan izan dela lehenbizko arrobia egingo bazen, kaltetuenak beraiek izango direla. Baina, bueno, bertzeak ere, guzti gure etzinekoak gutxi dakutena zaintzea tokatzen zaigule denei, eta hortaz, jutzen zait, jendeak interes pixket izenez goztik, kalkulatu ikusi behar duela zer datorren hor, eta, bueno, bakotxak zeiten alduen hori nolabait gelditzeko, eta daukagun altxorrak ondo babesteko, ez. Oso ongi, Mikel, bueno, aurrera ere berri gehiago direlikan, solastuko gara eta bitartean ongi segi, eskerrik asko. Begene! Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi! Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.